Bueno, hemen gauz, mundakan, hemen Damian del puto amo, ekoen familie. Joder. Bueno, altzedareneko txetxo. Bai, bizikletan. Zertarako zauziamen. Hombre, Damianen barrio dau, nintxe hankoien bizi ditu. Nintxe goien bizi da Damian. Eta Damian, ninaz bere anaia. Bai, ni bere anaia, naz. Antzabe badeko guzta. Beso ezagutzen duzu, Damian, ez? Aixe. Hombre, zuen hor zara. Anuna. Ah, bai? Anot. Eta nunai. Barillon. Jau, Damian. Eta zu zela esan duzu? Zue. Jose izen polite daukazun, Eta nando. Andoni hori, hori haundi ez da? Bueno. Ata. Ah, zureika. Eta ez zendako. Eta diru ezatarako bizuzu, ba. Hori orantzeko. Hori arpeik hori banukenik dirurik genuke beharko. Amama atxerat. Ia, bizikletan zelatak izun ibiltzen. Erretratu ditu. A ver, aterako. Karreran? Ederto. Bitu? Danok urten duzue. Non dau.